Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 17 da ostirala, hauek dira Iruñe herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Leireko, Tafallako eta Olleta Leozeko sutetan ez da berraktibatzerik izan, baina egonkortze fasean daude oraindik. Nafarroko gobernuak soldaten igoera berri bat, kontratazio gehiago eta ordezkapenen hobekuntza eskaini dizkio 03 plataformari. Departamentuak aurreskoletako grebarekin amaitzeko egindako azken proposamena ez da nahiko hezitzaileen iritziz. Kale nagusiko 59. zenbakiko udal eraikinak Ukrainiako gatazkaren ondorioz errefuxiatutako 11 familia hartu ditu horietako 5 osasun arreta behar dute. Iruñeko liburutegi publikoak udako ordutegia ireki dute goizeko orduetan. Iruñeko udalak 40.000 eurora arte luzatu du autokonsumorako instalazio fotovoltaikoetarako laguntzen udal deialdiaren zenbatekoan. Euskal Herriko txistularien elkarteak Nafarroan antolatutako 2 txistulari alardeak aurkeztu ditu. Nafarroko Kirolaren Institutuak hobekuntzak egingo ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoko errugbi zelaian. Leireko, Tafallako eta Olleta Leozeko suteetan ez da berraktibatzerik izan, baina egonkortze fasean daude oraindik. Leiren mendilerroan, Tafalla, Larragan eta Olleta Leozen astearte gauean piztutako suteak indarrean eta egonkortze fasean daude. Atzo arratsaldean etzen sugarrik berpiztu eta ohera horrek gauean zehar mantendu zen. Segurazki gaur kontrolatutat emanen da. Leireko mendilerroko sutearen bilakaera positibori esker larrialdietako unitate militarrak desplazatutako langileak pixkanaka erretiratu dira. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuko taldeak 3 sutek kaltetutako parajeak zainduko dituzte hurrengo gaueatan sugarrak berriro piztu ez daitezen arriskori mantendu egiten da, izan ere orain arteko temperatura oso altuek txingarra hoztea eragozten dute. Gaur goizeko 8:00 helikopteroek ekin diete berriro ur deskargei eta suhiltzaileak lanean aritu dira suak kaltetutako gunen perimetroa sendotzen. 3 dispositiboetan Nafarroko Gobernuko, Foruzaingoko eta ingurumeneko zaindaritzako agentek parte hartzen ari dira. Miluzeko helitransportada brigadako 58 urteko suhiltzaile bat zauritu da. Helikopterotik jaitsita Leireko mendilerroan su itzaltzen ari zela. Bestetik, monje beneditarrak eta atzo ebakuatu zituzten gainerako personak arratsaldeko 4:00 aldera itzuli ziren Leireko monasteriora eta honek berriro ireki du ostatua Xabierko ikastetxean egon dira ateratakoak. Gobernuak soldaten igoera berri bat, kontratazio gehiago eta ordezkapenen hobekuntza eskaini dizkio 03 plataformari. Nafarroako Hezkuntza Departamentuak aurreskoletako grebarekin amaitzeko egindako azken proposamena ez da nahikoa hezitzaileen iritziz. Hala ere, proposamena aztertuko dutela ziurtatu dute. Gobernuak Nafarroko aurre hezkuntzako lehen zikloko ikastetxeen kudeaketa finantzatzeko moduluak aldatzeko proposamena aurkeztu du. 2022-2023 ikasturterako. 4.250.000 euro inguruko igoera aurreikusten da eta horrek hezitzaileen ikastetxetako zuzendaritzen eta garbiketako langileen soldata ordainsarien igoera garrantzitsua ekarriko du. Kontratazioen errefortzuan moduluan sartuko du lehen aldiz eta ordezkapenetara bideratutako finantzak eta bikoiztuko du, harik eta 8% iritsi arte. Haur eskoletako hezitzaileen eta hoien garbiketako langileen soldata eta enplegu baldintzak hobetzeko eskaintza berri hori bere gain hartzeko Hezkuntza Departamentuak 3.220.000 eurotik gora gehituko luke bere ekarpena eta eskolen titularrak diren udalek 1.000 milioi euroko finantzaketa gehituko lukete, hau da, finantzaketa hitzarmenari ezarritako moduluaren arabera dagokien 24% zati proportzionala. Proposamenak ez luke inolako eraginik izango zenbait familiak oraingoz ordaintzen dituzten tarifetan, harik eta dagoeneko hasita dagoen debaldekotasun prozesua orokortu arte. Hezkuntza Departamentuak eginiko proposamena ez da nahiko hezitzaileen iritziz. 03 plataformako bozeramaileak
Proposamena erabat ekonomizista da eta ume kopuruaren inguruan ez du hartzen inolako konpromezurik adierazi du. Hala eta guztiz ere proposamena aztertuko dutela ziurtatu dute. Kale Nagusiko 59. zenbakiko udal eraikinak Ukrainako gatazkaren ondorioz errefuxiatutako 11 familia hartu ditu. Horietako 5 osasun arreta behar dute. Udalaren eta Gurutze Gorriaren ekimen horrek bat egin du otsaiaz geroztik hirira heldu diren nazionalitate horretako beste 313 pertsonendako abian dauden beste batzuekin. Iruñak lanean jarraitzen du otsailean, Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik hirira heldu diren ukrainiar nazionalitateko 313 lagunei laguntzeko. Iruñeko alkateak Juanjo San Martin Bakedano, Nafarroko Gurutze Gorriko koordinatzaile autonomikoarekin eta Mertxe Ruiz de Galarreta, Iruñako tokiko presidentearekin batera ongi etorri egin nahi izan die beraien eskura jarritako baliabide berrira, zeinaz momentuz 33 helduz eta 10 aurrez osatutako 11 famili baliatu baitira. Izan ere, Iruñak Nafarroko Gurutze Gorriaren esku utzi du Kale Nagusiko 59. zenbakiko eraikinean. 2021an Iruña bizi berritzen erakundeak birgaitutako ikiezina. Eskura dauden 11 apartamentuen kudeaketa ongi etorri ekitaldian beste hainbatek ere parte hartu dute. Erakunde hori da ofizialki egiaztatu dagoen bakarra nazioarteko babesa eskatzen duten pertsonen lehen harrera egiteko, jatorrien arabera desberdindu gabe. Baliabide berri hori oro har ez dago eskuragarri izan ere Nafarroko Unibertsitate Ospitaletik gertu dagoenez osasun arazo dituzten errefuxiatuentzat da batez ere. Ekintza horrek pertsonak eta haien beharrak ardatz izan nahi ditu, beraz gaixotasun bat izateagatik egoera bereziki zaurgarrien daudenei harrera eroso egiten saiatzen da. Hala, eraikina osasun arazo dituzten pertsona familiendako izateak sare publikoko profesionalendako ospital kanpoko lanak erraxakoak izatea ere ahalbidetzen du. Iruñeko udala gainera tokiko entitatearen titulartasuneko hiriko beste 20 pisutan ari da lanean Ukrainiako errefuxiatuak hartzera bideratzeko. Une hauetan, Jesus eta Maria udala aterpeko 25 eta 27 plaza bitarte lehenengo harrerarako ostatu gisa funtzionatzen dute eta hortik egonaldi luzeagoko beste irtenbide batzuk kudeatzen dira. Iruñeko liburutegi publikoek udako ordutegia ireki dute goizeko orduetan ekainaren 15etik irailaren 14 bitartean, udaleko 9 liburutegi publikoak goizeko 8:30 eguerdiko ordu 2:30 irekiko dira. Udaren iritzierak eta ikasturtearen amaierak Iruñeko liburutegi publikoen ordutegia aldatuko dute gaurtik irailaren 14 arte, goizez bakarrik astelehenetik ostiralera 8:30 eguerdiko ordu 2:30. Udako ordutegi hori liburutegi guztietan ezartzen da, baita San Franciscon ere ikasturtean zehar goiz eta arratsaldez etengabe irekitzen baita. Udako hilabetetan udal liburutegi publikoen ordutegia aldatzea ohikoa da urtero, zerbitzu aldi horretan ere aldatzen diren beharretara egokitzeko. Iruñeko udalak 9 liburutegi publiko ditu hiriko auzo eta eremuetan banatuta, Txantrea, Etxabakoitz, Iturrama, Mendillorri, Milagrosa, San Francisco, Sanduzelai, San Pedro eta Yamaguchiko zentroak dira. Udalak 40.000 eurora arte luzatu du autokontsumorako instalazio fotovoltaikoetarako laguntzen udal deialdiaren zenbatekoa. Urriaren 31an amaitzen da egindako fakturatutako eta legeztatutako instalazioak finantzatzeko eskabideak aurkezteko epea. Iruñeko udalak ireki du autokonsumorako instalazio fotovoltaikoetarako diru laguntzen deialdirako eskabideak aurkezteko epea eta urten 30.000 eurotik 40.000 eurora igoko da. Banakako autokonsumorako eta autokonsumorako instalazioak diruz lagunduko dira. Eskaerak urriaren 31 arte aurkez daitezke, persona edo erakunde eskatzaileak eskatutako dokumentazio guztia izan ondoren. Deialdi honek Iruñeko udalerriko eraikinetan autokonsumorako energia elektrikoa sortzeko eguzki instalazio fotovoltaikoak diruz lagunduko ditu. Banakako autokonsumorako proiektuen kasuan laguntzen zenbatekoa ez da 2.000 eurotik gorakoa izango eskaera bakoitzeko eta 4.000 eurotik gorakoa partekatutako autokonsumoa aukeratzen bada.
Euskal Herriko txistularien elkarteak Nafarroan antolatutako bi txistularia alardeak aurkeztu ditu. Solstizioa izango da lehendabizikoa, ekainaren 21ean asteartearekin Iruñeko Udal plazan 100 inguru musika gaztek 8 eskainiko duten emanaldia da. Ibaiak Rios, Sanferminetako 73. txistularia alardea izango da, uztailaren 10eko eguerdiko 12etan Sarasate pasalekoan egingo dena. Euskal Herriko txistularien elkarteak Nafarroan antolatutako bi txistulari alarde aurkeztu ditu. Solstizioa izango da lehendabiziko ekainaren 21ean asteartearekin Iruñeko Udal plazan 100 inguru musika gaztek arratsaldeko 8etan eskainiko duten emanaldia. Ibaiak Rios, Sanferminetako 73. txistulari alarde izango da uztailaren 10eko eguerdiko ordubitan Sarasate pasealekuan egingo dena. Xehetasun guztiak eman dituzte prentsaurrekoan. Nafarroako Kirolaren Institutuak hobekuntzak egingo ditu NUPeko errugbi zelaian 70.000 euroko inbertsioa aldagelak eraberritzeko, argiztapenerako, ureztatze sistemarako eta errugbi zelaiko soropilerako erabiliko da. Nafarroko Kirolaren Institutuak 70.000 eurorekin finantzatuko ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoko errugbi zelaian egingo diren hobekuntzak. Zehazki aldagelak, argiztapena, ureztatze sistema eta soropila eraberritzeko obrak gauzatuko dira 2021 eta 2022 urteetan. Lanak azaroaren 15erako amaituta egon beharko dute. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko hor egoteagatik eta astelehen arte.